oso saio ederra. Oso interesgarria iruditu zait, ze azkenean gu izango gara aurrengo gidariak eta gure esperientzia ere importantea da. Uno de los jóvenes era una chica, iba de copiloto, estaba viva todavía, le sacamos del coche como pudimos, pero los otros tres estaban aplastados. Beharrezkoa da. Asko impactatu nau. A mí me traumaría demasiado ver esa situación. Behintzat ikustea ze gerta daitekeen. Urtero egiteak bere garrantzia du. Batez ere gu pentsatzen dugu dadana dakigula, gertu ikusten duzunean, orduantxe konturatzen zara bizitza nola alda daiteken, ez da? Porque al fin y al cabo es tu responsabilidad también, no solo de la de él, sino tuya. Nik uste dut gauza gehienetan bezala gertatu arte, ez da jendea ez da benetan kontzientziatzen.